emakume bat ezagutu dut apustiko naz betiko lez. Dena jaio zen araiaren dei baten bitez, presarik gabe suabeta intentxo hola zen, ta mundutik alde jala ginen. Bizitzari zer ematen dio balioa betza dena, zure bihurtzea, zure barnea birziklatuz, biak bat biluz, oi marbeluz, buiak aparrazta hitz eta putz, azal freskoko tentaldieroa egiari zor, debetatua izango bagenu bezala sentitzen diau, harimaren bibezia gorpuaren deia eta zingori hau, iroken dun bitarten gozatu norberak gozata ospau, beste pertsona batek maite zaituela, ez begiratzera, zerotik hasita man aukera, bat berakera, bi buru bero, jirata pirata hoera, neuriz kanpoko afera, pertsona hobetzeko aukera, harreman gardena, betirako ez bada beintzatak gorena. Eta horrela bai, bostaxola zait, beste nesken dei, guztoranako, errespetugaz, no soy un one night, ta zertarako, beste inorrekin, gorberarekin, guztoranako, puteria jo, orain sentitzen nazain bapo, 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 ta mundutik alde jala ginen, bapo, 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 bapo.